Iya, Emilio hemen dago da, lagun dago Emilio. Amen, Emilio. Apa, tortorika, upa zuek, ongi etorri korrikara zuen agai. Batu. Bagoaz korrika. Zuen itartu zaten. Korrika badator. Ia, zurinen, horren lagunari. Aupa, nasun norzara? Izar. Aupa, Izar, antza gora, antza lekukoa. Tapa. Tipi tapa. Hemen gaude. Laketa Izar, oso ondo. Aupa, ongi etorri korrikara zue bai. Zer daugazun eskuartian. Agur betirako. Agur bai baina bez, ez aitu daraztuko. Bueno, eta zuen hortu zario. Paper. Aupa zuek.